Gaurkoan, Bilboko San Francisco kaleko 40. zenbakian dagoen Creativity Centrum enpresa ezagutzeko tartea hartuko dugu. Baina zer da ingeleseko hitz horren atzean ezkutatzen dena? Gu, Creativity Centrum, elkarte bat gara, holan irabaz asmorik gabeko elkartea, 5 langileek lan egiten dugu hemen, eta gure jarduna zera da, laguntzea, sustatzea, albideratzea, sormen industriak. Sormen industriak dira, erderaz esaten dana, industrias de la creatividad. Hoien artean badago arkitektura, musika, arte eskenikoak, en fin, denetarik ez, baina 14 disiplina diferente dira. Creativity Centrum enpresaren izenak berak adierazten duen bezala, atzerritik, kanpotik, inportatutako ideia batetik sortu zen enpresa hau. Kanpotik etorritako ideia, baina bertako hutsuneak eta eskaziak betetzera bideratuta. Hau beharraren beharrez egiten da. Izugarrizko krisian gaude, izugarrizko langabezia dago, eta gu kanporagoaz batzutan edo sarritan eta ikusten dugu. Industria honek badu proiekzio handi bat, eta nolabait importatu gaur egun importatze hitza ezin leikezu holan erabili, ezta? Baina, bueno, da kanpotik ekarritako esperientzia nolabait, bai, baina baita ere gure erara moldatua. Sormen industriak sustatzea baina ez da lan erreza. Gauzak ondo definitu eta zehaztu egin behar dira. Indarrak norabide batera edo bestera bideratzeko. Horregaitik, Creativity Centrumek 3 oinarri edo ardatzetan egiten du lan. Alde batetik, hezkuntza berak esan duen bezala, bai nazioarteko ikastaroak ekartzen ditugu hona, eta bestetik guk geuk ikastaroak sortzen ditugu. Gustatzen zaigu bai jendeak esatea, nahiko nuke ez dakiz zein ikastaro egin, honi buruz zer gehiago ikasi, eta orduan gu saiatzen gara profesionalak bilatzen eta eurentzako ikastaroak prestatzen. Euren bigarren oinarria, ekintzailei laguntza ematea da. Gu saiatzen gara enpresak sortzen laguntzea. Orduan badaukagu orain plataforma para emprendedores esaten duguna, guk bidea ematen diegu euren ideia edo enpresa proiektua aurrera eramateko ez dakite medioak eta laguntza. 3. ardatza edo oinarria kanpora begira betetzen dute. Nazioarte mailan harremanak eta proiektuak garatzea. Orduan badauzkagu nazioarte mailan zenbait kolaboradore, laguntzaile eta eurekin batera proiektuak, ikastaroak eta elkarrekiko ekintzak egiten ditugu. 5 langile dituen enpresa berritzaile honek proiektu ezberdinak ditu martxan. Guk gaurkoan horietako proiektu bat gertutik ezagutzeko aukera eman nahi dizuegu. Kolab da proiektu honen izena. Kolab, coworkingeko espazio bat da, elkarlanerako espazio bat. Kolab izeneko proiektua, zer da hemen topatu dezakeguna? Hemen topatuko duguna da bakoitzaren beharren arabera lan egiteko espazio bat. Bakoitzak mahai bakarra alokatu dezake, egunean 2 ordu etortzeko edo hilabete osoan zehar hemen egoteko. Badaude bai bulego itxiak, intimitate gehiago edukitzeko. Da gero badaukagu denon artean banatzeko bilera areto bat eta baita erabilera anitzeko beste areto handiago bat. Eta zenbat denborarako alokatu dezakete edo apur bat alokairu hori zelan egiten da? Bakoitzaren beharren arabera egiten dugu. Igual jendeak proiektu konkretu baterako behar du espazioa, edo beste batzuk ez daukate horren beste dirurik euren bulego propioa izateko, orduan hemen daude epe luzerako, baina presio merke batearen truk. Zenbatekoa da presio hori? Hilabete oso hemen egoteko 200 euro dira, bakoitzak bere mahaia, gero banatzen dugu impresora, internet eta material guztiak dauzkate hemen. Gero bulego itxiak apur bat garestiagoak dira, baina gero aukera dago ordu solteetan etortzeko. Orduan hor presioa asko merketzen da.
Prezio merkeak bizi dugun krisiari egokituak, baina enpresa bat garatu ahal izateko leku fisikoa ahalbideratzeaz gain, Kolabek beste profesional batzuekin lan harremanak izateko aukera ematen digu, hortik ere proiektu berriak sortzeko aukera ahalbideratuz. Creativity Zentrunek 3 urte daramatza lanean, 3 urte lan ordu asko, baina balantze positiboa. Esperientzia oso polita da, orain arte ibilitako bidea oso paroa izan da, jende apurka holan konfiantza hartzen ari da, eta egia dala gure gana datozela holan danaka batzutan. Eta, bueno, posik gaude, eta, en fin, behar dutenerako ere, bai. Gure gana etor daitezela, gu hemen gaude. Hombre, guk finantziak eta ez diogu emango, baina, bueno, albideratuko ditugun medioak euren zerbitzuetara jarriko ditugu. Eta hortaz aparte, batzutan, know-how hori, informazioa, marketing, komunikazioa behar baldin badute, eta holako gauzak eskaintzen dizkiegu, batzutan musutruke. Gerturatu nahi duen orok, San Francisco 40ko ateak beraz, zabalik topatuko ditu.